hartzea, ematea da. Eta orain, gitarauarekin jarraitzeko, Neutroia taldea daukagu. Arratsaldeon, Julen. Konta iguzu, zuen lehenengo lan luzea izan da, ezta? Zer adierazi nahi izan duzue arriskuaren sarma horrekin? Bai. Hapa, eskerrik asko aukera honengatik. Arriskuaren sarma egia esan, gauza pixka jolas bat bezala hartzen dugu, ez da ere ezer oso serioan ikuste. Da gehiago, sentsazio hori, nola esan, barrura begiratzen egiten duzunean zeo zer pixka eta arriskutsua dena, sortzen dizun grin hori nolabait iruditu zitzagun nahikoa poetikoa zela, egin genuen obra hori biltzeko, ez? Orduan, ez dakit, zeo zer iradokitzailea nahi genuen izatea. Eta uste dut musikarekin ondo dijoalaz, musika azkenean pixkat difusoa da, horrela atmosferikoa batzutan, baina pop doinuetan oinarritzen denez, pixkat jolas hori iradokitzen duela iruditzen zaigu. Orduan, ez dakit, horako zerbait. Orduan, izan daiteke apologia moduko bat badela, edo gutxienez estigma kentzeko, bai erabili duzuela, ez da? Bai, nolabait. Hau da, ez da, jendea negligente izateko apologia ere, ez da, besterik gabe, pixkat, ez egin gero erokeririk ebendik irtetzean, ez? Gehiago, hori, pixkat, erosotasun horretatik ateratzeko eta barrura begira jartzeko. Erdibideak, betiko lez. Azkenengo galdera bat egin gotzut, dala non aurkitu dezakeen publikoak, zuen lana, ez da? Eta gero ja jotzen utziko zaituztet, da eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Diskoa topatu nahi baduzue, hor gaude balio dute eta mukuruk duen postuan, 71 zenbakian, orduan, gozatzen baduzue kontzertuaz, badakizue. Esan beharra dut gauza bat, da berez taldean lau garela eta normalean bateria batekin jotzen dugu, baina osasun arrazoiak direla eta gaur abestiak egokitu egingo ditugu beste formatu batera, baina nahi duenak diskoan entzun dezake dena bere osotasunean. Beraz, hori. Mil esker, Julen, eta dedikatuko diozue taldekideari, eta zuekin Neutroia.
batek askatzen du adimena eta arretari arreta jarri ta egonadi orotan gainde entzun zaitez izateaz jabetzeko gure baitan mirezeko ta arretari arreta jarri ta egonadi orotan gainde Eskerrik asko. Venga. Bat, bi, hiru, Ez da zuri ala beltz arriskuaren xarma euforian ukie zen soinuan bildurik gaua oianeko piztia aurrean arro datorren dantzatzeko bultza maitori Naizego naiz zure zain faltan izan dako drama
drama. Drama. Oianeko piztien aurrean arrogatorrean dantzatzeko bultza ezin eutxi Eskerrik asko. Bueno, hacemos doa azoka. Da. Burka, berriz. Berriz. Ez Durango. Berriz aurreko parada da. Da, Berriz da. beste herri bada. Bai. Nahi suenia. Usa ez afinatzea, taldean. Batzutan gelditzen gara, afinatzen egoten gara eta gero ez dugu ensaiatzen. Bueno, bakoitzak bilatu behar ditu bere hobia. Bat. Etxe. Ondengo dago. Berriz. Bat. Bi. Bat. Leioaren beste aldean etxorratzak irrista doaz Maita leok izikoaz egunero desertutik zeru muga zeharkatu eta inoiz ez itzuli. Pipigailu kontzientziari ezin iesi jaso dugu eskubalazta algaraka hasi gara zora
menaz oharturik zeru mugan zeharkatu eta inoiz ez itzuli. Ibilgailu Eskerrik asko teknikari guztiei eta langile guztiei. Gaur erronka berezia dakazu, Enbeste talde, denbora gutxian. Bat, bi, besterik ez izarrautza eskuminak hemendik bihotzaren bideak ibiliaz aldegin. Bitartean eutsi izan ere badakizu zer dagoen harago ez bainintzen deus ere jaio baino bitartean eutsi bizirik.
Apa, eskerrik asko. Azken abestiarekin goaz, ni esker, tori zareten guztiei. Esan dakoa, hor gaude gero 71 postuan, nahi badezu hurbildu, hortxe hongo gara. Asperenak salatu zaitu Unea jada iragana da Oroitzapen aztuek blaitu Iluna barra Gera zaitez nire alboan Beste behin Lotxagabean hilduta denbora Zein ote da sentsazio horren izena Ego haizea hemen da Distira itxugarri batez Ametxako deiak dira Lurrera jausten den euriaz Busti eztarria Gera zaitez nire alboan Beste behin Lotxagabean mindu da denbora Zein ote da sentsazio horren izena Ego haizea Eskerrik asko, aio, aio.